hau bizi izango naiz. Bueno, pixkat konpromesua ere hartzeko, ez? Nire lanean, adibidez, errementariaren rodajean, bai gazteleraz, bai euskaraz egiten genuen, da errodajea euskaraz eginez, aktorekin eta bar euskaraz eginez, baina jende guztiak ez zekien euskaraz. Eta ibili behar nintzen batzuekin euskaraz, da beste batzuekin gazteleraz, baina saiatu nintzen ahalik eta gehiena euskaraz egiten. Hori alde batetik lanean, ez? Saiatu naiz eta ingurumen edo gaztelerazko ingurua izan, euskaraz dakitenekin, euskaraz egin. Eta gero bestetik lagunekin askotan, betigatik ezagutza dituzun lagunak, asko euskaraz dakite, baina gazteleraz dituzu, ez? Saiatuko naiz haiekin saiatu eta egin euskaraz egiten. Euskal Herria